gauz super kontroleuta, eta behar dugu bai autonomia apur bat. Ezaten da berako autonomia landu behar dugula, baina gero eurek kontrolatzen gaitu pilo bat. Ez dut zoiela, tentzin hori prestetan gure iritzizeri eta gure azkenien eskubide batzu deko guzena bete biherra deko guzen moduen. Generalien irakaslik ez duzkoela entzuten ez da dela kontuten hartzen gure iritzize. Urte batetik bestera aldatu dituzte gauza asko, asignatura asko horan batean iruditzen zaigula txarto. Ni banago erdi mailako zikloa egiten, baina nire zentroa pribatua da eta adibidez ez baduzu nota altua ateratzen ezin duzu publiko batera sartu. Datorren urtean nunira joango nazenez, Bolonia sistema horren aurka egiteko edo. Ni orain arte eszenikoak egiten ari naiz eta dena aldatu dute. Bueno, niri fastidiz eta nago euskerako karrera baten eta ekotespia eta apunte erderaz eta iazte bidezkoa iruditzen. Larunbat dago azterketan mobila da, gu daukagun arazoa hemen xamamesen. Jartzen dizkue azterketa partzial guztik larunbatetan. Geure irakasleak oso modu vertikal batean egiten dituztela gauzak. Igual prezioak zeren, matrikula oso garestia da eta pertsona guztiek ezin dute hori pagatu. Gu aurten lomtzen sartu gaz, batxiller batenga eta adibidez eguaztenetan ordu bat gexak hau euskerako, frantzeseko 4 orduak eta euskerako 3 ataztin. Aukeratzeko modu hori ez dela bidezkoa, da birela, dala bikaintasunen bile joat eta ebaluetan direla inteligentzia mota batzuk eta ez datuk izten direla atzean. Ikasle euskaldunak gara eta euskaraz ikasi nahi dugu. Ikasle gara eta ez dugu produktu izan nahi. Gure hitza errespetatua izan dadin nahi dugu. Ikasle gara eta asko dugu esateko, asko aldarrikatzeko eta asko aldatzeko. Herritik eta herriarentzako hezkuntza bat nahi dugu. Hezkuntza publiko bat nahi dugu, inongo bazterketa sozialik egingo duena. Buru jabe izan nahi dugu. Argi utzi dugu hau ez dela nahi dugun hezkuntza sistema. Argi utzi dugu borrokatzeko prest gaudela eta argi utzi dugu ez dugula inoiz etxiko. Jadanik nazkatu gara behin eta berriz errepikatzeaz. Beraz, gaurdanik hasita, borrokak batu eta gure hezkuntza eredu propioa eraikiko dugu. Etsaien inpozaketa eta erreson aurrean, erantzunik onena gure eredu propioa eraikitzea baita. Guztiok batera lan eginez, ikasle guztion eskubideak bermatuko dituen hezkuntza berria eraiki eta borrokatuko dugu. Batera lan eginez soilik lortuko dugulako herritik eta herriarentzako hezkuntza propio bat eraikitzea. Batera lan eginez soilik lortuko dugulako garaipena. Haien inpozaketen gainetik, ikasle batasunaz lortuko dugu. Gurea eraikiz eta haiena suntsituz. Gure beharrizanen araberako eredua errealitate bihurtuko dugu. Eutsi gogor eta erakutsi hortzak ikasle, irabaziko dugu ta!